Gure aurrek astelenero dakizuenez albisteak aurkeztu dituzte eta irakasleok ere gure Kalazan berriak prestatu ditugu. Derrigorrezko talde osoa zoriondu behar dut, bihotzez, zuen baimenaz kasu guztietan erakutsi duten erantzunengatik. Ze nolako ikasturtea pasatu dugune eta ze nolako ikasturtea pasatu duzuen. Kalazantzeko familia askoren sufrimenduak eta galerek ere markatu izan dute aurtengo ibilbidea. Hala ere, aurre ikusitako kurrikulunak helburuak bete eta lortu ahal izan ditugu. Helburuez ari garenean COVID izan arren zer esan nahi dugu. Eta gainera, osuena, berda? Protokoloa zorrotz jarraitu eta ikastetxean oso kaso gutxi izatea lortu dugula. Umore eta ritmo goizetik onari eutsi diogula goizero kanpoko egoera ahaztu nahian. Burbuila taldeak mantendu ditugula. Familiek, zuek, inauterietan parte hartzea lortu dugula. Lehiaketan parte hartu eta gainera irabazi ere egin ditugula. Orain, eskerrik asko, gainerako albistei helduko diet. Aurtengo ikasturtea guztiontzako erronka izan da. Alde batetik bizi garen egoera dela eta bestetik geletan bizi izan ditugun gure lehenengo esperientziak izugarriak izan dira. Kalazan familia, ikasleak, irakasleak eta senideak, inoiz baino gehiago elkarren ondoan egon gara, egoerari aurre egiteko. Mila esker zuen laguntzagaitik, ahaleginagaitik, konfidantzagaitik, zailtasunak zailtasun, helburu guztiak lortu baititugu. Oporrak gozatu! Kaixo lagunak! Ez da kurtsorreza izan, baina lortu dugu. Zailtasunak egon dira bidetik, baina zuen laguntzari esker gainditu ditugu. Zelan? Lan-talan, alde batetik matematika landu dugu eta asko ikasi dugu. Beste alde batetik, ingelesan jarraitu dugu gauzak pila bat ikasten. Mouse, Daisy eta Robinekin. Eta horrela jarraituko dugu urren urtetan ere. Eta irakurketa eta idazketa, primeran egin duzue. Eta nola irakurtzen duzuen. Eta beste gauza oso garrantzitsu bat ikasi dugu. Arauak errespetatzen ikasi ditugu. Gure artean adostutako gauzak primeran eraman ditugu aurrera. Gainera, lagunak errespetatzen ere ikasi dugu. Eta orain primeran jolasten dugu elkarrekin. Gero eta hobeto. Eta gaitu behar dugu gauza bat. Urte honetan egin dugu txostenak oso bereziak eta oso politak. Esfortzu handia izan da, baina primeran geratu dira. Beraz, bagaude prest! Kaixo, Kalazantzeko hortutik konektatzen gara. Proiektu hau martxoan hasi zen LH2 eta DBH bateko ikaslei esker. Lurrak ari ugari zituen, eta Blasek onak zenaita eregin izateko prestatu zuen. Hemen gaude Andereño Zurirekin, hortuaren arduradun batekin. Kaixo Zuri, egonan, erakutsiko diguzu hortua mesedez. Bai, noski. Ikus dezakezuenez, bitan zatituta daukagu baratzea. Goiko aldean negutegi txiki batzuk jarri genituen gure landareak babesteko. Erdialdean marrubiak ditugu, ekoizpen betean. Oso arraskatatsuak izan dira. Hemen, beheko aldean porruak, tipulak, tomateak, urasak eta brokoliak dauzkagu. Eta, Zuri, zer gertatu da barazkien bilketan? Txoriak eta barrazkiloak izan dira pizka gaiztoak. Eta, azkenean bilketa egin dugu eta nahiko ondo. Pozik gaude. Oso ondo, lan bikaina egin duzue. Eskerrik asko. Konexioa izutzen dizuegu. Haze nolako lasterketa, haze nolako oztoko lasterketa izan dugun aurten Kalazantzik ikastetxean.
Kurtso osoan zehar, hainbat oztopoen aurka egin behar izan dugu. Musukoak, burbuil taldea. Honekin batera, Kalasant ikastetxetik eskerrak eman nahi dizkizuegu. Zen olako denboraldia egin duzuen. Neska mutilak, zuek izan zarete ikastetxearen motorra. Orain, prestatu hurrengo denboraldirako. Gora Kalasant Santurtziko taldea! Gora! Kurtzo amaiera heldu zaigu eta horrekin batera, uda dator! Kurtzo honetan, COVID-19 olatuak surferatu ditugu guztion artean eta izugarrizko elurteak izan ditugu segurtasun neurriak direla eta. Eskiatzaile profesionalak bihurtu gara! Baina badakizu ez, uda heldu zaigu eta horrekin batera eguzkia! Eguzkia atera zaigu talde lanarekin, kooperazioarekin, elkarlaguntzarekin, eta orain disfrutatzeko ordua. Arnasa hartu, eguzkia hartu, beltzaran jarri, eta batez ere, deskantzatu. Egunon, Kalasanteko neska mutilak! Ikasturtea berezia izan da, eta horregaitik Alba eta biok hemen gaude honi buruzko laburpen txikitxo bat emoteko. Gogoratuko duzuen bezala, azterkosta lehiaketan parte hartu genuen, eta zuetariko batek irabazi zuen. Zorionak! Gainera, bigarren zikloa ere, 11ko lehiaketan parte hartu zuen eta hau ere irabazi zuten. Wow, ikusi dezakegun bezala, talentua eta etorkizuna gure esku daude. Oporretan dantzan eta bueltan martzan! Ondo pasau da! Kaixo, azkenengo momentuko albistea iritsi da irakasle gelara. Ikasturtea bukatu eginda. Bai, horrela da, eta gezurra badirudi ere, labik ezagutzera eman du orain irakasleek badutela baimena kurtsoari amaiera emateko. Hala ere, labik gomendatu egin du Agur Benur eta Jan Jogur bezalako esaldiak ekiditea, kutsakorrak dira eta. Horren ordez, ukondoarekin elkar jotzea izango da agur esateko modua. Hori dela eta, irakaslei gomendatu die ukondoan babesa ipintzeko. Bai, skatean erabiltzen diren horietakoa. Bestalde, ikaslei eskatzen zaie kolpe hori suabe ematea, irakasleek informeak betetzen jarraitu behar dut eta. Iritsi da, ikasle eta senide agurgarriak, Agur Benur eta Jan Jogur! Ez laguno, gaurko asmakizun desberdinak ekartzen dizkizuegu. Gure lehiaketan parte hartzeko prest, parte hartzaileak prest ditugu. Egunon guztioi, lehenengo galdera, nortzuk izan dira ortuaren sortzaileak? LHB, DBH bat. Bigarren galdera, nortzuk izan dira 11ko lehiaketaren irabazleak? Bigarren zikloa! Eta bukatzeko azken galdera, nortzuk egin dute margolari baten murala musika entzuten zuten bitartean? LH bost! Besterik gabe, hurrengo lehiaketan arte! Eta orain, teleberri honetan, kirolak. Heziketa fisikoan saiatuko gara normaltasunera apurka-apurka bueltatzen. Hori dela eta, igerilekuko aktibitateak berriro egingo ditugu. Bai LH-en, bai DBH-en. Irailean abisatuko zaituztegu noiz egingo diren eta zein kurtsorekin egingo diren. Guztioi, badakizuenez, aurten Euskara ikasgaian ikasbilbil proiektuan murgildu eta Euskal Herriko eremu ezberdinetako ikasleekin eta eskolekin jarri gara harremanetan. Zertan datzan, elkarketa virtual ezberdinak eginez, Euskara sustatu eta bultzatzea. Horretarako lehenengo saio batean nortzuk garen azaldu diegu. Kalasant lehenik eta behin kokatuz, Bizkaian hasi eta Santurtzin amaituz. Jarraian, auzoak eskaintzen dituen berezitasunak azaldu dizkiegu. Eta gure eskolak dituen ezaugarriak ere. Horien artean, besteak beste, gelen arteko horma eza, ordenagailu eta arbel digitalen erabilera, eta goi mailako graduak egiteko aukera. Badakigu denok, aurten COVID egoera dela eta, ezin izan ditugula ospakizunak nahi bezala ospatu. Baina hori kontuan izan da ere, gure ikasleek aurreko urteetako bideoak eta argazkiak erakutsi dizkiete. Azalpen gehiago eman ahalko nizkizueke, baina horretarako datorren ikasturteko teleberria itxaron beharko duzuen. Aurten hirugarren mailako ikasleek filmagoi dikturiko kooperatibak urtero antolatzen duen lehiaketan parte hartu dute,
elkarte honek gazteen aisialdia dinamizatzen diardu bidaiak udalekoak eta bestelako ekintzak antolatuz. Aurten Euskal Herriko ikaslek plataforma baten bidez garapen iraunkorreko helburuekin lotuta dauden hainbat ekintza eta erronka gainditu dituzte lehiaketan puntuak lortuz. Eta erronka gainditzen dituzten heinean, bidai baterako dirua irabazten dute, beraz lehiaketako gai buruz ikasteko modu bat ere bada. Aurten, 3. DBH-ko ikasleek finalera heldu dira eta bidaia egiteko aukera izango dute. Kaixo arratsaldeon, gaurko egunean ni egin eta ekineko proiektuari buruz hitz egingo dizuet. Egin eta ekineko proiektua Bizkaiko Foru Aldundiak babesten du, eta ikastetxean pasan urtean ere egin genuen eta aurten ere 4. mailakoekin berriro jorratu dugu. Zein da proiektuaren helburua? Batez ere da enpresa proiektu bat egitea, bai? Eta 4. mailakoekin egin dugu. Horretarako jarduera desberdinak garatu dira. Lehenengo eta behin izan genuen bizita bat, ekintzaile batek izan behar dituen gaitasunak apur bat azaltzeko eta konkretuki egun horretan, egin eta ekineko programatik etorri zirenak, hitz egin ziguten frustrazioari buruz, bai? Gero gu klasean gure kabuz jorratu genuen ere talde lana, besteak beste, bai? Hori izan zen lehenengoko ekintza bat. Bigarrena izan zen, enpresan printzipioak ezagutzeko bideodei bat izan genuen ekintzaile batekin eta berak bere esperientzia kontatu zigun eta horrekin ere ikasi genuen zeintzuk zailtasun aurkitzen dituzte edo zeintzuk gauza onak aurkitzen dituzten bidean ekintzaileak direnak, bai? Eta gero 3. jarduera bat izan zen partekatze bat izatea enpresa batekin, konkretuke BC Materialsekin izan genuen, eta beste urte batzuetan gu joaten gara enpresa bizitatzera, baina aurten COVID-en neurriak direla eta bideodei baten bitartez egin dugu, partekatze hori. Eta niretzat hola oso labur bilduta proiektu interesgarria da, enpresa proiektua ez ezik beste gaitasun batzuk ere garatzen direlako. Adibidez talde lanean jardutea, zailtasunei aurre egitea, eta ekintzaile espiritu hori garatzea, baina ez bakarrik enpresarako baita ere, bere bizitzako beste arlo batzuetarako ere. Eta hori kontatuko dizuet gaurko arratsaldean. Egunon, Kalasant ikastetxean natura zaintzea eta ezagutzea gustatzen zaigu. Aspalditik ikastetxetik zaintzeko konpromisoarekin lan egiten dugu. Horregatik, aurten, eskola jasangarria agiria berritu dugu, Agenda 21 programaren barruan. Gainera, ingurumenarekin erlazionatutako tailer batzuk egin ditugu, Serantes Natura Eskola kantolatzen duen adibidez. Haiekin, Serantes mendira joan ginen animalia ornogabe haien habitatean ikus eta ezagutzera. Ikasleek tresna zientifikoak erabili zituzte gure mendiko urmaletan zer izaki bizidun bizi diren ikertzeko. Kurtso hau zaila izan arren, helburuak lortu ditugu. Kaixo, DBH-ko 2. eta 3. mailako ikasleek kontsumo poliseko lehiaketan parte hartu dute. Eta kontsumo arduratsuari buruzko jarduera interaktiboak egin dituzte. Kontsumo polisen helburua eskola komunitateari tresna praktiko eta dinamiko bat eskaintzea da. Egungo eta etorkizuneko kontsumitzaileen garapen integralari laguntzeko. Asko gustatu zaie, izan ere, hitzak asmatzeko edo irudiak buruz ikasteko jolasak ziren. Denak gaiari lotuak eta denbora pasa gisa diseinatuak. Baita euren avatar propioa sortu ere. Eta zein hiri misteriotsutan zegoen eskutatuta aurkitu dute. Bukatzeko, ikasle, familia eta irakasle guztiei eskerrak eman nahi dizkizue zuzendaritza taldeak. Zuen kurtso honetako lan bikainagatik. Eskerrik asko eta elkar ikusiko dugu irailean.